Hiruran elkarte berri bat sortzeko biden urratsak ematen nahi geha. Asmoa da pixkat herri giroa sustatzea eta herritarren arteko harremanak sendotzeko elkargune bat edo sortzea. Eta aigea pixkat elkarte hori beti gora edo eraikitzen, elkarte hori definitzen. Kontua da, handikan ekintzaik eta ez den eukala esku artean, baina herritar batzuk proposatu ziguten ea zergatik ez omenaldi batin Aitor Mendiluzei, azken txapleketan indako lanagatik, euskara eta euskal kultura indako ekarpenagatik, eta ideia ona irutu zitzaigun elkartean baliokin bat itentzula ekitaldi honek, eta nolabait elkarteak ardura hartu zuen ekitaldia antolatzeko. Asizian batzu modu informalen edo herritarrekin partekatzen, ikuste zituzten zenbait behar eta konturatu ginen, zeuden beharra nolabait partekatu ziala eta jende guztiak ikuste zitula ez. Bilera batzuk antolatu zian, bilera informatibo batzuk, eta diagnostiko hori kontrastatu ondoren eta ekarpena jaso ondoren eta lanketa saio batzuk india. Lanketa saio horietan jende desentek parte hartu du eta indeuna da ikusi dauzkaun behar horiek kontutan hartuta elkarteak ze funtzio izan beharko lukeen. Egia esan, erronkai nola aurre egin eta ekintza proiektu horiek jasotzen aigean ez, puntu hortan gaudenez, momentuz ez genukan asmoik ekintzak edo zerbait diten hasteko, bai? Baina, herritar batzun eskutik etorri zitzaigunez proposamen hau, honei erantzutea erabaki genuen, bestaldetik Altzaundin eskutik baita ere euskeraldian kontua etorri zaigu, eta elkartetik hori bideratzeko ardura ere hartuko dugu. Momentuz bi kontu horiek, epe motzea, eta epe ertain batea ikusiko dugu ze gauza ateratzen dian. Hor, garbi da hona da, erronken artean aipatu zian horiei heldu beharko jeula, eta erronketan aipatzen da, erronka bat dela transmisioa, hirura azkenengo 2 hamarkadatan asko hazi da, eta bada hor transmisio eten bat ez, lehenagoko hirura eta gaur egungo hiruran artean. Gero baita ere gazteenkin badaukau beste erronka bat, 12 urtekin hiruratik Anuetako ikastola juten dianen, hasten dialako era bat Anuetan ibiltzen eta herritik desagertu iten dialako gazteek. Hor ere gazteek aktibatzea edo egin nolabait presentzia eukitzeko badago beste erronka bat. Eta gero herri giroana izango litzake beste erronketako bat. Erronka horien bueltan bururatzean edo jasotzen ditugun proposamen guztik horiek izango dira azkenen garatzen jungo geanak. Ordundik eginda bera bertsolaritakin hazi dauzkan arma. Harridura, poza, ilusioa, nola itzuli jakineza, pixka bat. Gauza asko, egia esan ez nuen esperolako ekitaldirik, esan ziaten zerbait, gaurko eguna gordetzeko gaina, baina gehiago ez nekien, eta ilusio handia egiten du bai. Neurri batean gaina, gu kanpotik etorriak gera, urte desente da mako hemen herria, baina beti izaten da ez, ez dakit, jendearekin harremana bai, baina gero lanean batea bestea gabiltza, plazan batea bestea, eta askotan sensazioa herrian ez gela nahi beste egoten ez. Eta olako egun batean herriko jendea elkartzean horrean gana eta eskerrak ematea oso polita da bai. Omenaldiak ez dira inoiz espero, nik uste ez da kopururik eta ez da modurik, ez? Bakoitza da berezia eta bakoitza da eskerron bat eta bakoitza da, ahazte du ezinezko momentu bat, ez da? Orduan, etorriko baliro, zoragarri, baina uste tinok ez digula ezer gehiago zor. Egin dete eta ez dete zer egin.